azken aldixan demostratzen dabitzena izugarria da, ez? Eta zentzu horretan benetan, harro egoteko arrazoia dauz, ez handiagatik bakarrik, aurreko beste hainbat produkzioetan be erakutsi daue. Talde bikaina egin daue, eta oingo honetan, handian adibidez Jonek eta Aitorrek demostratu daue izugarrizko taldea egin dauela. Eta, bueno, gure lagunak dira, bai euskarari lagunak, eta, bueno, benetan bihotz-bihotzez zorionak. Eurak euren harremanak eta lana euskeraz bizi dute, eta naiz eta gorenean egon horrela jarraitzen dute. Eskerrik asko guztiagatik. Jon da Aitor, geu danok, herri euskaldun batekoa gara, beraz gure 24 orduak gure bizitza euskeraz egiten du, eta nik uste dut eurak azkenean naturale danakin hori euren lanea naturale berdinakin euskeraz iki urten txeue, eta horregatik nik uste dut euskeraz biziganok hori era berezi baten sentikin dula, eta horregatik zorionak. Bikote! Zorionak!